asko kostata, asko sufrituta, Arrasateko taldeak eraman gaitu gure bersio berena ateratzea, eta partida oso zaila izan da. Lehenengo zatin jokoen hain deu, lortu abantaila polit bat lortzea, baina bigarren zatin gauzak oso zaila jarri izkigute, eta azkenen txampona bota direra, eta kasu honetan gure aldea erori da. Bagenekien beste aukera bat geneukala, galdu ezkio etxeko partia gelitza izango hendik, eta 3 puntuko abantaila geneukan aurreko partidutik, eta nik uste horrek patxa txiki bat eman digula. Gaina, amaieran ardura eman dizkigun jokalarik veterano dira, oso esperimentauta daude, horrelako egoerak asko bizi izan dituzte, eta asmatu deu, eta helburua lortuta. Nik uste azkeneko partida izan behar dula jokalari omenaldi txiki bat, direktibako jendai omenaldi txiki bat, urte oson lagundu diguten pertsonei omenaldi txiki bat, eta hemendik eskerrak eman guregatik egiten duten guztiagatik, eta horrela jarraitu behar dela, etorkizunan. 25 partida irabaztea behartu digute, presia handia nabaritu dugu urte oson zehar, nahiz eta guk irabazi aurkarik galtze zutela ikusteak, behartze gintuen astero entrenamendu mailago hendik pixka gehiago betzea, eta azkenen, temporada hasieratik honea, presio horrek behartu gaitu talde hobe izatea, eta nik uste lortu dela talde hobe izatea hasieratik. Bagenekien oso partida gorra izango zala, holan izan da. Nik posin hau taldeakin dagoen lanarekin. Ikusi dut Iturripe lehenengo aldian bete-beteta. Bagenekin Tolosaletik etorriko zala jende asko. Eskoetan dizukaten Eba Mailara igotzeko aukera. Eta, guk indugu gure lana, azkenean zinezkoa izan da, 2 puntuko aldeaz galdu dugu, eta ni arronan nire taldearekin.